Sí, venga. Ikusten genduen, atea ez zala izten, da atea ez izte horrek, ekartzen du animali sartzea eta ondorengo guztie. Orduen, atei behin betiko soluzio bat eman nahien, ate berri bat egitea pentsau genduen, baina haizeak batea eta bestera ibiliko ez zuen ate bat. Eta orduan pentsatu genduen barrukaldetik ipintzea ate korredera bat. Orduan ate korredera egin zan, eta maratoiko helikotero aprobetxatuz, igon genituen 6 tonelada material, atea eta danak. Eta aprobetxatu genduen baita ere, atezarrak kendu eta bera jetxi kaldereri baten konpondu zezaten. Orduen, atea konpondu da eta, helikotero iketxe honoain jasotzeko eta, bizkarren eskuz jaso da. Lehengo larun baten, 8 laguneko bi talde jaso zuen, marjoa batzuek eta ateek beste batzuek. Eta, larun baten bertan, ideltzeritza lana, Leandrok egin zuen, eta, gaur gatoz, atea ia kolokatzea. Sí, ha hecho la ranura, pero la ranura tiene que estar en la parte. Ate hau bisagrakin dago eta bi partetan dago eta lehenengo honetan, hola gainera, bi partetan egotea hemen gertatutako esperientzi txar baten ondoren da. Hemen negun jentea zegoela elurre egin zuen eta atea elurrek tapatu zuen eta orduen pentsatu zuten atea bizatitan egitea eta hala zegoen jarrita aspalditik. Eta horregatik dauzke goiko partea, irikitzen dana, elurre egiten danene, goiko partea bintzak gehienetan ez da, oten tapauta. Eta hola, bi partetan burnizkoa da. Gero guk jarri deun berri dana jarri da inoxidablezkoa. Eta, pentsatzen dugu, beste pixkaterako bintzat, atea jarrita gehatuko dela. Quando salgo è reale. Vai, su. Ok, guarda. Quasi quasi so che l'anni che Vai, sono tutto di oggi. Pero bueno, ahí me lo atrás, mira, ahí puede irse. Bestearek, beko bisagrea, erdiko separadolea, milimetro bat, etxi.